Lehen zirriborroa, lehen marra, lehen hitza, pausoz pauso garatu, sortu, itxuratu, eraldatu, pixkanaka. Norbere bidea egin, izaera sendotu, bidetik atera, lerroa hautsi, okerra zuzendu. Gero eta garbiago, egin beharra, burutzeko nahia, ilunak usatuz, oskarbi gogoa. Are ziurrago, konbentzituz, eginez, amestuz, asmatuz, kontseiluak 10 urtez. Euskararen Gizarte Erakunden Kontseiluaren kokapena, sorkuntza jarri behar dugu 1980ko hamarkadan. Hain zuzen ere hamarkada hori, 80ko hamarkada oso bide gurutze izan zen euskalgintzarentzat. Bilerek eta bilerek egin, eta Euskararen unibertsoa mugimendua sortu genuen. Sortu eta baita ere txostenak prestatu, gogoeta, ekintza, nola antolatu. Eta horrela urte osoa, 1986ko urte osoa horretan eman genuen, eta 1987an martxoan, Donostian, bildu ginen 200 euskaltzale, eta oso jardunaldi ederrak egin genituen, Euskararen unibertsoaren jardunaldiak. Partida handiena eta zabalena, zijoan Guggenheim finantziatzera, garaiko 20.000 milioi peseta, eta urtero 2.000 milioi peseta mantentzeko, eta gero diru apurra banatu behar zen beste talde guztien artean. Miseriara kondenatuz. Orduan argi ikusten zen non zegoen erdigunea eta non zegoen albokoa, marginalitatea. Eta alde horretatik horrelako erantzun espontaneo bat egon zen. Esatea ez. Guk aldatu behar dugu ikuspuntua, aldatu behar dugu zentralitatea, eta euskalgintza bihurtu erdigune, eta ardatza hortik pasarazi. Benetan oso emankorra izan zen hori. Alde batetik autoestima indartu egin zen, bestaldetik ikusi genuen zenolako potentzialitatea geneukan, eta hirugarrenez ikusi genuen zenolako oinarri sendoa geneukan proiektuak egiteko elkarrekin, komunean. Eta nik esango nuke lehenengo aldia izan zela euskalgintzak egin zuela bere buruaren balantze bat. Inoiz egin denolako gauzarik handienetako bat, euskalgintzan, eta hor erabaki batzuk hartu ziren. Lehenbiziko gauza, euskararen diskursoa berritzea eta gizarte osora zabaltzea eta garai berriei aurre egiteko moduan egotea gogoeta aldetik. Bigarrena izan zen, ikuspuntu sozialeko plangintza, euskararen plangintza orokorra bultzatzea. Eta horiek biak egiteko sortzea tresna bat, erakunde bat, Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseilua. Eta hoxe izan zen hork erabakia, hortik aurrera prozesua martxan jarri zen, eta horrela 1987ko abenduaren 6 Durangon sortu genuen Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseilua. Euskararen hainbat gizarte erakundek bat egin zuten kontseiluan. Euskararen normalizazioa gizarteko alor guztietan indartzeko eta sustatzeko sortu zen kontseilua. Zer egin, nola adierazi, euskarak behin betiko bultzada behartzuela. Zein izan zitekeen euskaldunak elkartzeko modua? 1988an hor aski momentu edera eta indartsua bizi izan ginuen. Hemen Biarritzeko Agilera kirol zelaian, eta izan zelarik hor beste eskualerriko beste 4 tokietatik eta
120.000 lagun eskolaren inguruan bildurik. Euskararen lurraldea biltzen duten 5 puntutan izan zen hitzordua. Bilbo, Iruñea, Donostia, Miarritze, Gasteiz. Egun hartan, euskarak han zeuden guztiak argitu zituen. Milaka ziren bildu zirenak, hiztun zaharrak eta berriak, haur eta gazteak, gizon emakumeak, konpromezuzko olatu batean. Gasteizen, Miarritzen, Donostian, Iruñean, Bilbon. Nahikoa ziren bi hitz, bai euskarari. Hizkuntzak biziko bada, erakargarria izan behar du. Maitatzeko, gure sentimenduak adierazteko, jolaserako, gozatzeko. Hizkuntza batek biziko bada, beharrezkoa izan behar du jendearentzat. Beharrezkoa izan behar du kalean, saltoki bateko eskaintza berezian, fabriketan, berri paperetan, azukre poltsa batean, medikuaren kontsultan, leihatila batean, norantz jo behar dugun ez dakigunean, filme batean, filme horretarako erosi dugun txartelean, txartel hori erosteko erabili dugun diruan, presaz eskegitako batean. Autobusetik ikusten dugun iragarkian, autobusak berak daraman iragarkian, karta batean, zerbait eskatzerakoan, norabait deitzerakoan. Eta hala ere, euskaraz nahi luke euskaldunak erosi, kexatu, irakurri, eskatu, ikusi, entzun. Eraso zuzenak eta bortitzak ere izan dira. Min handiena eragiteko asmoarekin egiten diren erasoak. Euskaldunon egunkaria itxi zuten. Euskalgintzako jendea eraman zuten. Eta jendea kalera atera zen. Bihotzean jo zuten euskalgintza. Euskararen bihotzaren erdi-erdian, nik uste. Eta horrela ulertu zuen euskaldun jenteak. Eta horregatik altxatu zen bezala. Euskarak behar zuen egunkari bat, eta 20. mendearen ia bukaeran lortu genuen. Euskalgintzari bere burua ispiluaren aurrean bezala jarri zion egunkariak. Hau da, esan nahi dut, erakutsiz, herrietan eta auzoetan, Euskal Herriko txokorik urrutinean ere zer egiten zen. Eta deskubritu genuen, zein aberatsa eta anitza zen gure herria, eta zein bizia eta dinamikoa. Eta harritu egin ginen hasieran, eta gero poztu. Euskalgintza bateratu egin zuen, kohesionatu egin zuen esango nuke, eta ez hori bakarrik, egunkaria bera plataforma bihurtu zen proiektu berriak sortu eta bultzatzeko. Sortu zenetik, kontseiluak euskararen normalizazioaren alde egin du lana. Maila pertsonalean, sozialean eta ofizialean du kontseiluak bere lan eremua. Proiektu berritzaileak eta eraginkorrak sortu ditu euskara sustatzeko. Behatokia Euskal Herriko herritarren hizkuntza eskubideez arduratzen den erakundea da. Arlo publikoan zein pribatuan, eskubide horiek babesteko sortu zen behatokia. Administrazioarekin euskaraz aritzeko eskubidea, egunerokoan zerbitzuak euskaraz jasotzeko eskubidea. Euskaraz bizitzeko dugun eskubidea babesten du behatokiak. 6 urte luze hauetako eskarmentuak erakutsi digu hizkuntza eskubideak Euskal Herri osoan eta administrazio guztiek urratzen dituztela. Batzuetan, legeak berak ukatzen dituelako hizkuntza eskubideak eta besteetan legea aldekoa izan arren legea betetzen ez delako. Hortaz, gure ondorioa da, gaur egun ez dagoela mekanismo juridiko administratibo eraginkorrik urraketei aurre egiteko.
Kontseiluak euskararen lurraldetik kanpora ere aldarrikatu ditu euskaldunon hizkuntza eskubideak. Hizkuntza gutxituek pairatzen dituzten gabezia eta injustiziak nazioartean ezagutaraziz, horiek konpontzeko bideak zabaldu nahi ditu kontseiluak. Enpresa mundua, lan harremanen gunea, euskararen garapenerako eta normalizaziorako eremu estrategikoa da. Lan mundua, modu eraginkorrean euskalduntzen laguntzeko, kontseiluak bai euskarari ziurtagiria sortu zuen, orain dela 7 urte. Gaur egun, ziurtagiriaren elkarteak kudeatzen du bai euskarari ziurtagiria. Ziurtagiriaren bitartez, bezeroek eta gizarteak oro har, euskararen erabilera areagotzeko urrats esanguratsuak ematen ari diren entitateak identifikatzen ditu. Ziurtagiriaren helburua arlo sozioekonomikoan eragitea da. Hau da, entitateek euskararen normalizaziorako neurri zehatzak hartzea, abian jartzea eta betetzera eragitea. Kontseiluak euskalgintzaren muina eratzen du. Bere baitako batasun horretatik eskaintzen dio euskal gizarte anitz eta osoari, euskara normalizatzeko behar den dinamika. Euskara ez dela aurrera aterako legeek hau edo hori esaten dutelako bakarrik. Horiek ezinbestekoak zaizkigu, gure eskubideak bermatzeko, baina euskara aurrera egiteko ezinbestekoa da herriaren nahia. Euskaldun izaten jarraitzeko gogoa, eta hori lortzeko nire ustez gutxieneko adostasun bat beharrezkoa zaigu. Euskarari bai esaten diogunon multzoa gero eta handiagoa izan dedin. Bai euskarari akordioaren bidez, kontseiluak Euskal Herriko hainbat herritan lan egiten du. Agurain, Basauri, Azkoitia, Barainain, Azkaine, Amurrio, Lea Artibai, Donostia, Bortziriak, Ziburu, Baztan, eta Euskal Herri osoan zabaltzea du helburu. Baztango udalak sinatu zuen hitzarmen bat kontseiluarekin, konturatu ginelakoz, euskara euskara bazuela Baztanen bere presentzia, baina bertze presentzia behartzuela, ez? Gure herrian kalitatezko zerbitzuak emateko euskara behar dugule. Nahi genuen, batez ere merkataritzan, bertze presentzia bat izatea, goi mailako presentzia bat, ez? Ez bakarrik hitz egiten baizik eta bertze afera batzutan. Benetan eraginkorra izango den euskalgintzak guztien parte hartzea eskatzen du. Horregatik sinatu zen alderdi politiko eta sindikatuekin akordio soziopolitikoa. Kontseiluak zabalik ditu ateak etorkizunean guztiekin lan egiteko. Era berean, kontseiluak Euskal Herriko administrazio guztiekin aritu nahi du elkarlanean. Batzuekin abiatu da elkarlan hori, beste batzuekin tamalez, oraindik ez. Hamar urteotan 11 lagunen borondatezko lana ezinbestekoa izan da. Norbanakoek zabaldu dute herritarren artean kontseiluaren mezua, norbanakoen konpromisoek osatzen baitute herri osoaren konpromisoa. Hizkuntzaren babesa euskararen lurralde osoan, lan mundu osoaren inplikazioa euskalgintzan, tokian tokiko lana, herriz herrikoa, elkarlana instituzioekin, akordio soziopolitikoa, euskararekiko konpromisoa. Kontseiluak egitasmo eta elkarlan ugari jarri ditu martxan bere 10 urteotan. Euskarak dituen erronka berriei aurre egin ahal izateko, kontseiluak ezinbestekotzat jotzen du hizkuntza politika berri eta ausarta bideratzea. 10 puntu, 10 eskari, 10 pauso hauetan laburbiltzen da. Gaur egungo irakaste eredua gainditzea. Hizkuntza politikarentzat lehendakaritza ordetza sortzea. Administrazioa euskalduntzea.
lan mundua euskalduntzea. Euskara ofiziala izatea, berezkoa, lehentasunezkoa eta ezagutu beharrekoa. Helduen euskalduntzearen laguntzak handitzea, doakotasunera hurbiltzeko. Hedabideetan kuotak ezartzea euskararen alde. Euskararen aurrekontua 2% izatea. Unibertsitatea eta lanbide heziketaren eskaintza osorik euskalduntzea. Hizkuntza politika egokia abiatzea. Etorkizunari buruz esango nuke lehenengo geure baitan kohesio lantzen jarraitu behar dugula orain arte bezala eta instituzioekiko elkarlana lankidetzan sakontzen. Hori dira nire ustez gakoak. Eta hau dena gainera Euskal Herri osoan. Eta horrela lortuko dugu benetan etorkizunean ditugun egitasmoak aurrera eramatea. Euskaraz bai, lelo berria ezinbestekoa da, aldaketa bat beharrezkoa delako. Azken batean, bai euskarari leloak urte askotan asko eman digu oparoa izan da, eta oraindik ere jarraituko dugu erabiltzen. Baina gero eta garbiago ikusten dugu, ez dela nahikoa aldekotasun soil bat euskararen alde. Euskarak beharrezkoa du, bera ikastea eta bera erabiltzea. Eta hori adierazteko hain zuzen ere sortu dugu euskaraz bai leloa. Baina nik hizkuntza larrekoa, nahi haunat ere nora nahikoa, jakite egoekigoa, soina zahar berri gogoa, azal horizta, muin betirakoa.